Pixka bat saiatu nahi dugu lehenoko antzinako jantzian berreskurapena eta pixka bat lehenoko jantziak nola ziren erakustea. Ikusten dugu gaur egun jendia oso gaizki jasten dela. Ez dauka inongo errespetorik eta alde batetik dirua gastatu nahi ezean eta modak jarraitu nahian, euskal jantzia asko aldatzen ari da. Eta orduan pixka bat hori mantendu nahian eta nola dien erakusteko hitzalditxo bat eman dugu. Hasteko ikusten ditugun manga motzak eta edozer badirudi baserritar gona eta mantala jartzen delako, geho goian jarri daitekela niki bat, manga motzekoa edo tiranteduna eta holakoik ezerre. Denak oso tapatuak joaten ziren, itxiak, eta gero normalki gonak luziak eramaten ziren, bakarrik dantzarako egokitu die asko, eta orduan moztu indie ondo dantzatzeko aukera izateko. Eta gonaz aparte, gonazpikuak eta pololuak eta ematen ziren ere bai, eta gaur egun horiek desagertzen nahi die. Desagertzen nahi die, hori komodidadeagatik eta emakumeen aldetik gizendu egiten dutelako, eta itxura egiten dutelako, eta berua ematen dutelako, eta orduan hori berpiztu nahi dugu. Gero ikusten die, baserritar jantzia esan duguna gona eta jarri dugulako mendiko botakin, eta buruan zintakin, eta nik hori ulertuko nuke kanpotar bate edo Madriko bat etorri eta horrela ikustea, baina hemen bertan euskaldun gazte jende honei aurreratu eta egin nahi du Euskal Herria aurreratea nahi dugula eta hori dena egiten dugun jendi hori dena horrela jantzita ikustea, kriston begiko min ematen du.